Aldaera edo bilakaera aipatu behar balima da, gauzak aldatu dira onera asko, hau da gaur egun ikastola ere bada, ziburun guk gure, bon, ere garaian, ez, ba, izan omen zen ikastola, baina denbora gutxian iraun zuen ziburuen, eta gero Donibane Loizunen ireki zen, eta orduan ziburutarrak, euskaraz hasi heziketan nahi zutenak, Donibaneko ikastolara joan izan dira, duela gutxi arte, duela laburte edo ireki da berriz ikastola ziburun, nahiko borrokaren ondotik, ezer ez baita hemen irabazia, eta ordan hori pozgarria da, ikastolei esker, ikastoletan eraman den lanari esker, elkartek eraman duten lanari esker, garai batean ere, 80. hamarkadan ere bazen sagaio deitutako taldea, orduan ere ba, saiatzen zena euskaldunok bilatzen genituen azkenean gure txokoak, ez? Nun elkartu, beti indio gisa sentitzen bai gara, gure herrian, eta orduan ba, batzuetan elkartu behar dugu. Eta orduan olako txokoak bilatzen ibili gara eta gauzak aintzinarazi, eta azken lorpena nik uste dut, azken urte hauetakoa Baltsan, hemen toki hau eta elkarte hau izan dela, eta hemen elkartzen bai gira, ba belaunaldi guzietako jendea, garai hartako, Michelen garaieko belaunaldiak, ni gu baino gure seme alabak, eta orduan segida hori bada, eta belaunaldi gazte horietan gaur egun hala ere euskalduna badago, euskara dakiena, jakin behar da ikastolez gain beste sareetan, eskola publiko zen pribatuetan eskaintzen dela euskararen ikasketa asignatura gisa, eta gai batzuk ematen dira ere euskaraz. Orduan, orain gaur egun 16-17 urteko gazteek ziburun euskararen ezagutza badute. Erabilpena besterik da. Hori beste kontua da, baina mintza jakin badakite eta ez da gutxi. Gure seme alabak noski euskaldunak direla eta poliki poliki uste dut erakarri dutela beste gaztean ekitaldietan, begira Ziburuko plaza neguan, eta neguan ikusten baita bertako jendea gehiago konparatzeko, askoz animazio gehiago duzu Ziburuko plazan Donibanekoan baino. Zai dut, badela hortalde bat oso euskalduna, eta santza handia dugu ere, suerte handia, plaza inguruko hiru tabernatan euskaraz hitz egiten aldela, orain, hori ere berria da. Eta hori ere, ba, horrek ere asko ekartzen du, orduan euskalduna horra doa, eta besteak ere, eta bada alako erakargarri bilakatzen ari da, euskara jakitea beharrezkoa da, orain, hemengo jendearentzat. Ez da gehiago hori diabolizatua zuk edo kriminalizatua zuk aipatzen zenuen bezala, eta egia da, garai hori izan dela, orai ez. Orai gehigarri bat bezala ikusia da, plus bat, ez da handikap bat, euskaldun izatea, gehi bat da.